Alkate Andrea, Andoain udaleko zinegotziok, Jaurlaritzako eta Gipuzkoako Foru Aldundiko lagunok, Ricardo Arregiren senitarteko eta lagunak, Jaun Andreak, egunon guztioi, Kike Amonarrizek esan duen bezala, Kristina Uriarte sailburua zen gaur hemen egotekotan, baina aipatu duen arrazoiagatik ez dago hemen eta bere partetik bere desenkusa eta bezarkada bana denoi. Niretzat imaginatuko duzuenez pozgarria da ekitaldi honetan parte hartzea bi arrazoirengatik. Batetik Ricardoren ikasteritza sariaren aurtengo ekitaldi nagusia delako eta bestetik udaleko uzten didazuen neurrian behintzat nire etxetzat ere badudan Andoainen nagolako lagun artean. Sari banak eta ekitaldia dago eta beraz ezertan hasi baino den zorionak saridunei. Zorionak Eider Goenaga eta berak koordinaturiko taldeari, Gariko Goikotxeari eta zorionak Beñat Zamaioari. Eta eskerrik asko epaimaikidei zuen lan beti zailagatik. Nik ere epaimaiaren sari berezian egin duzuen omenezko aipamenarekin bat egin eta Aitor Renteria kazetaria txato oroitu nahi dut. Elkarrenganako begirune handiko harremana izan genuen txatok eta biok. Eta azkenekoz, beraz zendu baino bizpairu aste, iruz palau agian lehenago, egona ginen iparraldeko hitzarako eta hango euskarazko beste edabideetarako, hauan bilorik gabe izeneko saioan, egin zidaten elkarrizketa luze eta atsekin bat tarteko. Bego jasota nire aldetik ere, txato kazetari ekinaren aitormenezko oroitzapen unkitua. Kazetaritza sari honen testu inguruan euskarazko komunikazioaz gogoeta bat partekatu nahi dut zuekin. Hil ala bizikoa da euskararentzat edabidetan nor izatea. Edabidetarako, euskarazko edabidetarako, euskarazko komunikaziorako ezinbestekoa bizkarrezurra den bezala kazetarion lana ez bakarrik komunikazioan, euskarazko komunikazioa posible egiteko, baizik eta gainera komunikazio eredugarria egiteko euskaraz, gero eta eredugarriagoa egiten ari zareten bezala. Joan den asteartean aurkeztu genuen lehendakaria buru zela legealdi honetako Eusko Jaurlaritzaren euskararen agenda estrategikoa. Eta hor toki propioa du jakina euskarazko edabideen jardunak. Arlo honetan ere nire ustez arrakasta izateko gakoetako bat elkarlana da. Herri erakunden eta edabideen arteko elkarlana. Eragile publikoen eta pribatuen arteko elkarlana eta osagarritasuna. Eta lankidetza hori arrakastasua izateko gakoetako bat da, bakoitzak dagokiona eraginkortasunez betetzea. Gure iritzian, hizkuntza politikarako sailburuordetzaren egiteko nagusia arlo honetan da, komunikazioaren euskarazko kontsumoa sustatzea. Garbi izan da. Ez gara konformatzen euskararen presentzia bermatzearekin, euskarazkoaren kontsumoa areagotzen eragin nahi dugu. Konbentzimendu bat dugu oinarrian. Arlo honetako hizkuntza politikaren erdigunean jarri, erabiltzailea, kontsumitzailea, euskarazkoaren kontsumitzailea eta kontsumoa jarri behar direla. Hizkuntza politikaren ikuspegitik produktuaren kontsumoa da azpimarratu, nabarmendu eta bilatu behar duguna. Kontsumitzaileen apetak asetzen dituzten komunikazio produktuak, irakurle eta ikusentzuleen leialtasuna irabazten dutenak, eta irakurle eta ikusentzule potentzialak, irakurle eta ikusentzule erreal bihurtzen dituzten komunikazio produktuak sustatzea da hizkuntza politikaren ikuspegitik eraginkortasunez aritzeak eskatzen diguna gure iritzian. Horenik bi egun besterik ez dira, joan zen ostegunean kaleratu genuen euskarazko edabidentzako Jaurlaritzaren 2014ko diru laguntza deialdia. Nahi eta behar baino beranduago.
Jaurlaritzak diru laguntzen erreminta dauka euskarazko hedabideak eraginkorrago egiten laguntzeko, eraginkorrago aipatu dudan kontsumitzailearen kontsumoaren ikuspegitik. Hori da dugun erreminta, diru laguntzena. Urte asko pasatu dira eta euskararen errealitatera asko aldatu da, lehen aldiz diruz lagundu ziren proiektu egitatik. Gaur, inoiz baino euskaldun gehiago gara, gehienak 35 urtetik beherakoak, erabileraren hazkunde eredu formaletan gertatu da bereziki, esaterako selektibitatea 178 euskeraz egin berri du, familia gehienetan badago euskaldunen bat gaur. Hoiek lirateke euskarazko hedabideen bezero berriak. Euskararen errealitate berriaren eraginez, hizkuntza politikarako sailburuordetzaren helburuak ere egokitu egin dira. Eta uste dut hedabideen jarduna ere aldatzen joan beharko dela errealitate berrira etengabe egokitzeko. Bezeroengana gerturatzeko eta bezeroak irabazteko, are gehiago bezero potentzialak etengabe hazten ari direnean gure artean. Agerikotasunari, eskaintza handitzeari, ezinbestekoa zen presentzia markatzeari lotuak zeuden lehen erronkak. Baina bereziki erkidego honetan, bestelakoa da Nafarroako edo iparraldeko kasua, erkidego honetan pauso bat arantzago egin beharren gaudela esango nuke. Agerikotasunari batere garrantzirik kendu gabe, hizkuntza politikaren ikuspuntutik, egiten denak euskararen erabilerarako zer nolako eragina duen da gaur interesatzen zaiguna, interesatu behar zaiguna, berriro diot hizkuntza politikaren ikuspegitik. Hori da eraginkortasunaren ikuspuntua. Ikuspuntu horretatik landu da atera berri den diru laguntzen deialdia. Haundia da egiten den diru alegina. 4.875.000 euro. Ez dugu ezagutzen. Inongo hizkuntza biziberritzeko prozesutan, tamaina horretako ahalegin proportzionalik. Ez dugu ezagutzen. Eta ahalegin horrek inpaktua bermatzeaz gain, edo gehiago, kontuan hartu behar du kontsumorako eraginkortasuna. Kontuan izan beharko genuke, autokonplaziente izan gabe eduki berriak eskaintzea dela bidea, erronkak ere berriak diren honetan. Gauza berberak egiten, emaitza berberak lortuko ditugu askotan esaten den bezala, eta ezin horrekin konformatu, ambizio gehiago behar dugu. Gure ardura da, hedabideen deialdia egitea eta kudeatzea. Hedabidea da noski produktua, enpresa egiturak eta halakoak birpentsatzea. Eta gero, eta ikusentzule eta irakurle gehiagoren gana heltzea. Guk azken horretan eragin nahi dugu, dagokigun arduratik, daukagun erremintarekin, ez dira batere garai errezak, zailak baizik, hedabideentzat ere, baina euskararen ezagutza hazi eta hazi ari delarik, hedabideen erronka ere haztea izan behar da. Askotariko bezero multzo berrietara zabaldu eta horiek irabazi. Eta horretarako, bide lagun izango dute hedabidek Eusko Jaurlaritza. Elkarlana baizik ez baita eraginkortasunerako bidea. Hizkuntza politikarako sailburuordetzakok ondoan izango gaituzue, eta tokikomek edo ekimenek dakiten bezala aukeratu genezake hedabideen egonkortasunean pentsatuz ahal bezain pronto urtean hitzeko deialdia egitea dela asmoa, eta hori aztertzen ari garela tokikomek eta ekimenek ondo dakiten bezala. Hilabeteak ditugu aurretik elkarlan zintzorako, eta egon daitezken iritzi ezberdinak mahai gainean jartzeko. Bukatzera noa, zorionak berriro ere saridunei, mila esker nola ez handai budalari, beste behin gehiagotan, dagoeneko 26 bernaldia da, saria eratzen egindako aleginagatik, egin duzuen aleginagatik, eta alegin honetan, alkateak esan bezala Eusko Jaurlaritza ondoan izango duzue etorkizunean ere. Mila esker epaimaikoei eta mila esker guztioi zuen arretagatik.